Egu berrion, gaur zakua betetan ator kafeko zenbait arduradunengana. Xabier eta Juan Ignacio, aurten 3. eta 4. sailean are eta gehiago zabaldu duzuen erlojupeko lan sistematikak ezinegon areagotu du. Langilekiko izan dituzuen zenbait jarrerek ere kezkatzen naute. Eta Juan Ignacio, irekizazu behingoz errebar bat akabera tailerraren artean dagoen atea. Miran berriz, ardatz mekanizazio eta pinturako azpikontratazioak edota KR-ko instalazioetan egutegi berriak inposatzeko moduek errodajetako langilekiko begirune falta erakutsi dute Jon. Bulego teknikoan azpikontratazio mugatu behar duzu haritz, eta delineatzaileen enplegua bultzatu. Bestalde, titulatuen ordu estrekin hitzarmena bete eta langile batzu jasaten duten lan presio itzelarekin ere bukatu behar da. Giza baliabidetako arduradun nagusia zu zara, Gorka. Langileen egunerokotasuna erraztu eta lan baldintzak hobetzea zure ardura da. Kafeko komite exekutiboko parte ere bazarenez, zuretzako beste mezu argi bat dut. Bermatu ezazu enplegua behasainen. Azkartu ezazu lanpoltsan dauden lankide guztien itzulera, hauek ere kafeko langile finko izatea beharrezkoa da. Aurrera begira ziurtatu lankarga Euskal Herrian, ekoizpen indarra eta ahalmen teknologikoa hemen behar dira. Xabier, Juan Ignacio, Jon, Aritz eta Gorka, 2023 urte zoriontsu bat opa dizuan arren, aurten nire partetik ikatza jasoko duzue. Zorionak eta urte berri on kafeko langile guztioi.